Gipuzkoako Foru Aldundiak babestutako saioa. Abenduaren 5ean ospatu den boluntarioen nazioarteko eguna dela eta elkartegintzan boluntarioek duten garrantzia aprobetxatu nahi izan dugu elkartegintzari buruz gogoeta egiteko. Eusko Ikaskuntzaren egoitzan elkartu ditugu Koro Muro Arriet, Eusko Ikaskuntza Fundazioko kidea, eta Asier Zinkunegi Larrea, Dardar Gizarte Ekimen Kooperatibakoa. Elkarteen foroko kideak dira biak. Gipuzkoako Foru Aldundiaren baitan dagoen elkarten foroan partegea, dakizun bezala. Bai. Nire kasuan Eusko Ikaskuntzaren ordezkaria naiz. Eta pixka bat hasi ginen horretan duela urte batzuk dagoeneko. Eta nolabait, nik uste gure eginkizuna edo dela elkartegintzaren aitortza eta elkartegintzan artean elkar ezagutzea da, ez? Bai, erabat ados nago. Nik gogoratzen dut gu iristeako zuek ja antzinatela. Eta guretzako oso aberasgarria izan den espazio bat da hasieratik. Beti kexatzen gea administrazioa agian urrun dagoela elkartegintzatik edo herritarrengandik kasu batzuetan ere. Eta guk hasiera batetik somatu gendun zala espazio bat administrazioa eta elkartegintzaren artean zerbait osagarria sortzen zana, gehigarri bat eskaintzen ziona gizarteari, eta horrek erakarri gintun. Baita ere egia da Dardarren alduntze prozesu batean geundela edo gaudela denbora guztian, eta batean jabetu ginen administrazioa eta gu garai batean kokatzen baginan ere bakoitza mailaren alde batean, posible zala administrazioarekin mailaren alde berdinean kokatzea gizarteari begira, eta jabetu ginen elkarrekin lan egin genezakela berdinetik berdinea kokatuta. Eta elkarten foroan nolabait izan zen, gu somatzen hasi ginen momentu horren baieztapen garrantzitsu bat bezala, ez? Guk oroar udalekin egiten genuen lan momentu hartan, eta batean jabetu ginen Foru Aldundian bazegoela sail bat, partaidetzako hain zuzen, irekia zegoena gurekin elkarrekin eseitzeko mailaren alde berdinean gizarteari begira eta gizarteak eskainitako erronkei erantzuteko borondatearekin lanean gaina. Eta guretzako oso interesgarria izan zen ere elkarteen foroan dagoen aniztasun guztioi, ez? Hori izan da. Elkarteen foroan gaude kulturaren esparruti datozten eragileak, gizarte politiken esparruan dabiltzan eragileak, herritarren eskubideen bermatzean kultur aniztasunaren esparruan dabiltzanak ere adibidez, eta aniztasun hoi gehi administrazio publikoarekin elkarlanean egoteko gehigarri hoi guretzako espazio oso aberasgarri bat bihurtu zen batean. Bai, guretzako ere nolabait zubilanak egitearen aldeko eginen eta erakundeen artean, herritarren artean, baina baita ere egia da oso aberasgarria izan dela, ze elkarte pila bat ezagutu ditugu, ez gendekienak existitzen zirenik eta ez gendekienak zertara dedikatzen zirenak, eta alde horretatik guretzako oso aberasgarria izan da. Bai, erabat, guk batzutan pena ematen digu egunerokotasunak daraman gurpil zoro hortan, agian ez daukagula nahi adina denbora elkarten foroan dauden beste eragile batzuekin gauza desberdinak aurrea emateko, zedik gauza oso interesgarriak egiten ditun jendea elkartzen gea. Elkartegintza nik uste gaur egun erronka nabarmen batzun aurrean daola, ez? Denok bizigea kriston abiaduran, denok ditugu bete behar pila bat, ekoizpenea produkzioa bideratutako baten gizarten bizigela esango nukenik, eta ekoizpen horrek eta errentagarritasun desberdinek nik uste erdi esklabizatu egiten gaituztela, eta gero denbora eta energia oso gutxi geratzen zaigula inplikatzeko gizarte arazo desberdinetan. Alderdi hortatik, nik uste jabetu behar deula gizartea ikaragarria idala aldatzen, izugarrizko abiaduran eta gero eta azkarrago gainera, azeleratzen ari dela edo hoi somatzen den nik, eta nire inguruan gauden beste hainbateko hoi somatzen deu, eta usten dut gaudela momentu batean nun elkartegintzak planteatu behar duen parte hartzearen baldintzak aldatzen ari direla. Hau da, guain dela 50 urteko ereduetatik eredu berrietara pasa beharko deula herritarren parte hartzea ahalbidetzeko. Jabetuz,
Guain dela 20 urtetik ona herritarren bizitza asko aldatu dela. Eta usteet horren erantzunen bila gabiltzala, hainbat eta hainbat erakunde. Gero, ditugun erronken artean dago ere administrazioaren exigentziaren igoera maila burokratikoan. Gaur egun edozer gauzatarako txosten bat aurkeztu behar dezu, eta amaitzen dezunean beste txosten bat aurkeztu behar dezu, eta baliabide digitalak oso ondo erabili behar dituzu administrazioarekin erlazionatu ahal izateko, eta guk somatzen dugu gure ingurunean dauden hainbat eta hainbat elkartek arazoak dituztela administrazioarekin erlazionatzeko garaian edo administrazioaren eskariak betetzeko garaian, horretaz aparte errelebo generazionala esaten dana ere hor dago, eta usten dut gaur egungo herritarrak parte hartu nahi degula, baina ez degula nahi edo ezin dugula inplikatu gehiegi kudeaketa ematen den espazio horietan, zuzendaritza batzordeak eta eta hor bai ikusten dugu nabarmen arazoa dagoela generazio arteko errelebo hori emateko, hainbat esparrutatik entzuten dugu ere. Ez dakit zuk hau dena nola ikusten duzun. Bai, izan ere nik uste gaurko gizartean gero eta individualistagoak gea, gero eta lanpetutagoak gaude, ez daukagu tarterik, ez daukagu gogorik, nik uste, ez daukagula gogorik. Agian asmoa bai edo intentzionak edo, baina egia da ez daukagula indarrik batzutan, ez? Eta bai egia da nik uste arrazoi daukazula, ez? Nik uste eredua, elkartegintzaren eredua aldatu beharra dagoela, ez? Batez ere, errelebo generazionalari emateko gazteak nolabait erakarri behar diela. Eta gazteak gaur egun beste eredu batzutara, beste ohitura batzuk dituzte, eta epe luzeko konpromisoak ez dituzte onartzen. Beraz, batzutan esaten da, gazteak ez dira konprometitzen, edo gazteak ez dira, eta ez da egile hori. Gertatzen dena da, agian beste eredu batzuetatik jo behar degula, eta agian epe motxeko edo puntualak dien ekimenetarako jo behar degula, eta nik uste horretara egokitu behar gehala elkartegintzatik. Eta egia da baita ere, batzutan esaten dugula elkartegintza gainbera batian dagola, nik uste gero eta elkarte gehiago dagola, baina persona berdinek osatzen ditugula. Orduan, gaude multitasking pixka bat sartuta, persona bat 4 edo 5 edo 6 elkartetan, eta hori ere ez da bidezkoa. Ez, erabat ados nagozukin. Eta gero nik dauket askotan sensazioa nahi deu jendeak parte hartzea, baina nahi deu jendeak parte hartzea, guk nahi deun bezala, guk nahi deun hizkuntzatan, guk nahi deun, eta azten zaigu beraiek nahi behar dutela. Hori da. Eta beraiek nahi duten hori emateko eskubidea dutela, ez guk eskatzen dieguna. Eta agian elkartegintzan ikasi behar dugu baita ere gehiago entzuten erabiltzaile potentzial hoiei edo bazkide potentzial hoiei edo... Bai, eta nik uste beste arazo bat daukagula, pixka bat lehen esandakoarekin lotuta, elkarte asko gaudela, Gipuzkoa eta Euskal Herria orokorrean elkartegintzan aberatsa da, baina batzutan sensazioa daukat nik behintzat gauza berdinetara dedikatzen gehala hainbat erakunde. Eta nik uste ez degula besteak egiten duena ezagutzen. Eta ez ezagutze horregatik batzutan ez dakit, duplikazioak ematen diela, eta niri hori kriston pena ematen ditze. Batzutan pensatzen dut elkarteak ezagutzen badegu elkar, eta ezagutzen badegu zer egiten dugun, sinergiak lortu daitezkela. Eta pixka bat aurrera egin, eta ez gauzak errepikatu nolabait, ez? Bai, erabat ados nago, eta ustean baita ere hori gaina gertatzen dela administrazioarekin ere, hainbatetan jabetzen gea, udal batek, gutxi gora behera, ezagutzen baldin badu ere, edo baldin badaki ere bere herrian edo lurralde eremuan zer dagoen, sakonetik ez duela ezagutzen zer egiten duen eta gizarteari zer ari diren eskantzen hainbat eta hainbat elkarte. Eta alde hortatik usten dut, administrazioak ere kontutan izan behar dutela eta aztertu behar dutela beraien herrian zein dauden, zer egiten, zertarako egiten, eta saiatu behar dula elkarte horiei batetik rekonozimentu bat eskaintzen egiten duten horregatik, eta aldi berean haratago joaten nola lagundu diezaieken. Zeratik azkenean,
elkarteak sortzen dira administrazioak asebetetzen ez dituen behar batzuk asebetetzeko. Eta usten dut administrazioari batzutan hori ahaztu egiten zaiola. Eta usten dut gogorarazi behar diogula eta administrazioa behar jabetu behar duela, herrigintzan dauden eragileak administrazioa iristen ez dalako sortzen diala oroar. Bai, egia da. Eta lehen aipatutako zubigintza hori ere hortik handabi. Nik uste gizartearen edo herrigintzaren hurbilen dagoen erakundea edo elkarteak dira. Eta egia da, nolabait osagarriak gea, administrazioarekin batera osagarritasun bat bilatzen dugula. Netzako ze izango litzaken elkartei gabeko herri bat, nabarmena da, erantzuna, ez? Herritarren eskubideak defendatzen ez diren herri bat izango litzake, dudari gabe. Kohesio sozialik ez duen herri bat, nabarmen, ze ikusten dugu, ez? Zenbat eta elkarte gutxigo dauden herri batean, hoi nabarmen kohesioarekin erlazionatuta dago, herritarren eta herriaren kohesioarekin, ez? Edo gizarte kohesioarekin. Nik usten dut elkarteek duten balio handienetako bat dela herritarren arteko kohesioa sustatzea. Eta alderdi hortatik, elkartei gabeko herri bat, espazio oso gaztelerazko hitz bat etortzen zait, aridoa iruditzen zait, basamortu gisako espazio gris eta oso hotz bat iruditzen zait. Alderdi hortatik, hola sortu zen elkartiri audiovisualaren sorrera, ez? Nolabait herritarrak sensibilizatzeko eta jabetzeko eta aldan neurrian ezteko, elkarteri gabeko herri batean bizitza nola izango litzaken, ez? Hausnarketa hori sustatu nahi dugu. Elkarten foroan gaudenak horren erantzuna argi daukau. Ez dakidana da, beste herritarrak ze puntutaino duten argi eta horregatik sortu zen dokumental hori, ez? Eta dokumental edo faltsu dokumental horren inguruan, esan edo kontatuko nuke, elkarten foroan beti egiten diren bezala egintzala, ez? Elkarlanean, horizontalean kokatuta parte hartzen dugun guztiok, kulturkudeak eta parte hartzailea ardatzean egonda, eta aipatuko nuke, dokumental honetan ateratzen den pertsonaia bakoitza, bakoitzak bere testua sortu dula adibidez, ez? Eta gero hor koordinazio lan bat egin zen, eta guztioi sortu zen. Baina nik usten dut, elkarten foroan gauza nola egiten direnaren inguruko adibide on badala, elkartiri audiovisuala. Eta espero dut, jende askok ikustea eta ze pentsatua ematea herritarrei. Bai, erabat ados, eta gainera beste gauza bat esango nizuke, ez dezagun ahaztu, elkartiriko audiovisuala sortu zala Prest ekimenetik. Eta Prest ekimena hasiera batean hasi zen nolabaiteko manifestu bat edo idatzi bat bezala, pixka bat legealdi aldaketa egon zanean udaletan, eta nahi genuna izan zen, pixka bat beti aldarrikatzen duguna elkarten foroan, ez? Elkartegintzaren ikustaraztea, aitortza eta lankidetzarako beharra, ez? Horregatik sortu genuen testu bat, triptiko bat, okerrez banago, eta horrekin joan ginen pixka bat udaletara. Eta hortikan ere sortu zen alde batetik bikoiztu intzan bidea nolabait, eta alde batetik elkartiriko audiovisuala egin genuen nolabait herritarrei ikustarazteko zer gertatuko litzateken elkartegintzari gabeko herri batean, eta bestetik, pixka bat alderdi serioago edo berritzaile batetik egin genuen esperientzi piloto bat udaletara bideratuta. Orain arte Tolosan bakarrik egin bada ere, bidean gaude beste lekutan eta beste herrietan implementatzeko. Eta hor pixka bat egin duguna izan da, elkartegintzako ordezkariak bildu, askotan gezurra badirudi ere elkar ezagutzen ez ziren elkarteak bildu dira herri batean, udaleko ordezkariekin eta partaidetzako, Foru Aldundiko partaidetzako teknikariekin ere eta nolabait hausnarketa hori egin, ez? Elkartegintza zergatik nola dagon, pixka bat testeo bat nolabait, diagnosi bat egin eta elkarrekin aurrera egiteko zer bide dauzkagun. Eta hemendik aurrera, datorren urtera begiran, ikuste dut, egin behar duguna da, hemendik antira, ikusi pixka bat ze beste herritan edo aukera daukagun Prest ekimena esperimentazioa implementatu, eta baita ere audiovisualarekin aurrera jarraitu, aber zenolako emaitzak eta ondorioak edo sensazioak jasotzen ditugun,
eta hortik aurrera. Eta azken finean, herritarrak animatu, elkartegintzan parte hartzea, ze elkartegintzak egiten du herrigintza, eta nik esango nuke denok gehala beharrezkok, bakoitza bere gaitasunekin, eta bakoitza bere indarrarekin, eta alduen puntuan, herritarrak inplikatzea gonbidatzen ditugula elkarteen forotik. Eta denak ongi etorriak izango diela, noski? Denak. Gipuzkoako Foru Aldundiak babestutako saioa.